Gaur egun, merkatuan, hogeita zazpi kolore inguru aurki ditzakegu begietan itzaltxoak margotzeko. Hogei bat tonalitate esku oialak tindatzeko. Eta amabost bat koloretako plastikozko ontzi. Hala ere, aurreko kapituluetan ikusi dugun bezala, koloreak euren artean nastuz askoz ere kolore gehiago lor daitezke. Baina, asmatuko algenuke hainbeste gustatzen zaigun kolore hori zehatz deskribatzen. Impresionistak, kubistak, surrealistak, imprimatzaile grafikoak, argazkilariak, zinema eta telebistako profesionalak, zu eta ni, hitz batean esan da, denok gaude kolorearen boterearen menpean, naiz eta botere horren nondik norakoa ez dakigun azaltzen. Gai hauek guztiak aztertuko ditugu bideo honetan. Gure xedea koloren mundua sakonago aztertuz kolorek gugan duten eragina ezagutzea da. Kolore, ez egin ohi ditugun deskribapenek zerikusi susena izaten dute gure kulturarekin? gure lanarekin eta azken finean gure inguruko guztiarekin. Horrela bada, koloreak izendatzeko era honetako hitzak erabilioi ditugu. Abrikota, gorri ingelesa, hori kanariarra, errea, oliba eta abar. Gainera, modak eta teknologia berriek eragin handia daukate izen berrien sorkuntzan. Dena dela, horien guztien gainetik argi dagoena zera da. Izen horiek denak, mugatuak eta zalantzazkoak direnez, ezinezkoa da koloreak mundu guztiak ulertzeko moduan sailkatzea eta ordenatzea industri gintzan antzeko zerbait gertatu da. Ikus dezagun adibide bat. Gaur egun, pintura ekoizle mordoa dago. Denek kolore askotako pinturak ekoizten dituzte. Ardezagun bat, zeru urdina deitzen dena esaterako. Ekoizle denek jaso dute kolore hori euren katalogoetan, baina batzuenak eta besteenak alderatzen baditugu, ez dagoela bi zeru urdin berdin ikusiko dugu. Nahazte borraste honi nola baiteko ordena jartzeko asmoz, koloreak ordenatzeko hainbat sistema eratu dira. Lehen da bizikoari pantone deitu zitzaion. Pantone sistema ia mundu guztian erabiltzen da, kolore guztiak modu ordenatuan agertzen dituen taula bat da. Bertan, kolore osagarriak, horia, ziana eta magenta, oinarritza tartuta, nahi den kolorea lortzeko egin behar den nahasketaren jakingarriak adierazten dira. Modu honetan, pantone taula dela medio, munduko edozein tokitan edozein kolore lor daiteke. Koloreak izendatzeko asmatu edo eratu diren sistema guztiek xede bera izan dute. Alegia, lenguaia bateratua eskaintzea zientziari, arteari zein industriari laguntzeko eta aldi berean deno kulertu ahal izateko. Baina pintura matearen eta pintura distiratsuaren artean itxura aldetik alde handia dago. Kolore berak paper gainean edo artile zein beste ehun baten gainean itxura oso ezberdina izaten du. Honezkero, ohartuko zineten, koloreak sailkatzea ez dela bat erraza. Horregatik, gaur egun, industria bakoitzak bere sistema erabiltzen du. Alemanian, din gida erabiltzen dute. Suedian, suediako kolore naturalen sistema, edo British Standard Institute izenekoaren zehaztapenak. Sistema hauek sorlekuko lurraldeetan baino ez dira erabiltzen. Ondorioz, arazo larriak izaten dituzte euren koloreak beste lurraldeetan ekoiztu nahi dituztenean. Mila eta irurogeita amalaugarren urtean, Parisko klasizismoa arbuiatzen zuen margolari talde batek lehen dabiziko erakusketa antolatu zuen. Margolari hauen artean ziren Pizarro, Sisley, Renoir, Dega eta Monet. Euren margoekin ordura arteko ideia nagusia irauli zuten. Ideia ark objektuek benetako kolorea daukatela zioen. Impresionistek ordea, objektuen kolorea erabakitzeko, objektuaren beraren tonu ez gain, eguraldia eta giroa ere kontuan izan behar direla aldarrikatzen zuten. Horregatik, impresionistek aire zabalean egiten zuten lan. Horrela eta ez bestela, ikut zitzaketen zehatz izadiaren koloreak eta argin naturalaren efektuak. Impresionisten aurrekoek objektuak lerroen bidez eta argi itzalen efektuez ordezkatzen zituzten euren kuadroetan. Impresionistek ideia horiek alde batera utzita, objektuak kolorearen arabera ordezkatzeari ekin zioten. Kolorea, pintzela azkar mugitu zezartzen zuten kuadroan. Pintzela da bakar batez ordezkatzen zuten, zuaitz baten edertasuna, kale bateko giroa edo, eguzkiaren argia ibaiko uretan. Kuadroak saio bakarrean margotzen zituzten. Euren sedea eguneko une eder bat jasotzea izaten zen. Adibidez, monetek amabost bat minututan margotzen zituen bere kuadroak. Impresionistek euren margoetako koloreak kolore garbiak zuzenean oial zuriaren gainean bata bestearen ondoan jarriz lortzen zituzten. Euren teorien arabera, kolore batek alboan dituenak kontrastearen bitartez eraldatzen ditu, eta gero, kuadroa ikustean, kolore horiek hobeto nahazten dira gure erretinan, margolariaren paletan baino. Itzalak ere aztertu zituzten, Eta itzaletan alde argiko koloreen osagarriak islatzen zirela ondorioztatu zuten. Horrela, eguzkiaren argi horiaren osagarria urdina denez, margoetan itzala ordezkatzeko urdinaren tonuak erabiltzen zituzten. Baina impresionistek ezin izan zuten zehaztu zenbateko distantziatik begiratu behar ziren euren kuadroak nahasketa optikoa gauzatze din. Distantziaren arazoa, arazo izaten jarraitzen du. Izan ere, distantziaren arabera koloreak portaera ezberdina izaten du. Ala eta guztiz ere, impresionisten teoriek eragin askatzaileen nabarmena izan zuten artistengan. Artegintza abstraktuaren lehen urratsek eta hogeigarren mendeko lehen amarkadetako psikologoen lanek erlazio estua daukate. David Katz psikologoak esan zuen, koloreak berez duen intentsitatea eta guk ikusten duguna neurri handi batean ez dato zela bat. Itzaletan gaudenean liburu bat irekitzen badugu, egun argiz baino hamarraldiz argi gutxiago islatzen duela konturatuko gara. ala ere, papera beti zuria iruditzen zaigu eta izkiak beltzak. Gertakari hori kontuan hartuta, David Katzek kolorea begietan ez ezik, buruan ere islatzen dela erabaki zuen. Ezagunak ditugun objektuekin maiz gertatzen zaigu esandakoa. Esaterako, etxeko gauza gehienei argiztapena aldatu arren beti euren koloren naturala ikusten diegu. Alemaniako Weimar irian, Wassily Kandinsky margolariak esperimentu bat egin zuen, formaren eta kolorearen arteko erlazio psikologikoaren gainean. Eun mila eskutitz igorri zien errikidei, iru kolore primarioak oinarrizko hiru formarekin erlaziona zitzaten. Emaitza hausia izan zen, triangelu horia, karratu gorria eta zirkulu urdina. baina deloneik esan zuen bezala, arte abstraktuak ikuslearen gan sortzen duen ikus efektua beste zentzurik ez dauka. Estilo abstrakturik garrantzitsuena kubismoa da. Kubismoaren sortzaileak Picasso eta Brake izan zirela esan daiteke. Geroago, arte abstraktuak espresio modu askotara edatu zen. Euren artean, nabarmentzekoak dira, deloneiren orfismoa, rotxenko, lizitzki eta tatlinen konstruktibismoa, Bauhaus teoriak eta euren irakasleak kandinski eta moholinagi, edo miroren surrealismoa.